Helmugak bide amaierak izan ohi dira. Ez nituen gauza gutxi bizi egia esan ate honetara iritsi nintzen egunerako. Urduri gogoratzen dut nire burua, eta eskua bero. Bera ere urduri zegoen, iritsi zen eguna. Etzekiena zen, bidea etzela horra amaitzen, hasi besterik etzela egin. Egin bidea gurekin. Eta oraindik aurretik dudana.